eta guztiok goza dezagun, da egun oso polita, aurten ere bai iritsi zaigu, espero genuen korrika, eman euskara elkarri orain, denok esan garrasika. Hori da, karril bakarrera, herri-herrian hori da. Kontuz, baztertu zaitezte, karril bakarrean sartu behar dugu autobusa. Benetik daukaguta, hemen txelatuko erakera gortzen, hemendik. Hemen. Lekuko erakera, trakta gehiagorekin, mantxo, gantxoago.